gauza orokorrak gertatzen denean horre konsortzio de seguros egoten da, eta horiekin kontaktuan jarriko gara, aberia posible badan agilizatzen. Desastre. Hau ikusten zuen. Desastre. Bazie. Zentatik betxuten eta kotxe mogitu intzen zien. Bai hor beste tabernan egon gara, eta jatetxean ere bai, eta horretan, eta esan dugu, informazio guztia hartun dena da baliogarria. Argazkiak, bideoak eta atzo gauerik hasi gara, hori abizua ematen. Bertoko bizilagunak, daude oso triste eta impotente. Gertatu da, esan da moduan, denbora gutxian, eta indar handiarekin, eta etxean zaudenean, zure etxean zaudenean, begarea, ume txikiekin, eta pertsona nagusiekin, eta horrelako desastre bat atorrenean, goitik eta berak, eta inolako jakin dabe, zer gertatzen da, edo noraino duko data, Increíble. Denbora gitxizen hasi izan eurize botaten, da denbora gitxizen hau niun den izan, kotxe kendu, da intxaronen bihar. Ertzainek etorzien, zodiak alazio bizin ametik, eta bai, hankurtzo parien edo, bai, esalotzen du, bai. Gauzada hori bizitzen. Ezken ibizena zade, ez da eraz, eta bai, jentie ibizan eramaten, eta, bueno, horrek etzietan, gelditzu ziren barruen, umiekaz, eta dana da, atara ziren umiekaz, baina, karo, dana. Kanpoan, da ni etzero nabezen batzuk, beste osoko batek beste batzuk edo amazkitzera. Errekire da zerratute bai Zorrotzako alderretzik eta Gernikettik bai, jente asko, eta hori onda ardurie, bizimodu holanda eta batzuk Gerniken handiz erosketak itzen, edo seme-alabak edo partikularren baten, edo eta ezin eurek hartu, edo ezin heldu, eta orduan, familizek, lagunekaz, da hori, bakotzak, beran bizimodua aurrera eta dago, eta batzuk loin daue Bilbo, beste batzuk Gerniken, eta... Aize da marki ez? Bai, 21 años, yo doy de coche verán a coche. Ni ondo zen, ni etzine honekin da. Hau izan Bilbon, amena parke kotxi, Bilbo bat autobusien, da gero etortzari nintzen autobusu behar, ahora eltzaganen itxitzien, leboltzi hartun de Bilbo ratza barri autobusen erabil. Zezin zinun etxera heldu? Bilbon, igualdo. Bilbon nahi berri zen zulo? Ego izin etorre. Zen ginen nien zizpirek eta marri izango zen, jau dana urez beteta egon zen eta atziode bai, eta bueno, jentia atara genduen, ikastaroak egon ziren goizen, eta ikastaroko jentia bajatzeko, eta urten gendu nien ja urez beteta egon zarez, kutxik atara, eta etzigantza. Da gero arraskero, ja sartun zen barrure, eta gu ja zinen enteren. Eta bueno, goiko aldien ez da sartu. Baina behide, udal bolegoa dugu behiden, eta dana daude. Bueno, lehenengo metro batera arte dana uregaz. Bueno, ya ez, ya bazie. Ez izen dana, de repente, errekia urtetan hasi zen atzetik, ona etorrik dana ja hortik alkantarietatik urtetan, batetik bestera ja gure pantolillera arte uregaz, eta zizen dugun, urten nahi dugu, venga, eta hola. Lehelau da, lehenengo momentua egune argitzu da niez, hortzitzerrit eta gitxigora beraia urten du, ikusten errize badakizu zabala da desprendimiento asko handiz bebai, da duen zona guztizik gauz ebalueten zen. Horregaz, informazio guztizegaz, gero ja eguerdi alderditzen, ja udaletzen dugu batzarren bat, ikusku zer dauen eta zer daudanekin. Jarriko gara kontaktuen konsortzio de segurosegaz, eta haber zer intzuti epautek inbidizenak segidu. Ikusi zer dagoen, eta gero ja datorren astean, hortik aurrera ikusiko dugu aberria zerekin. Azarreak utzi behar dira datorren asterako, orain egin behar dena da lan eta herritarrekin.